Atzokoan Parabal lehendakariak iragarri zuen epe motzera Eudelekin akordio bat egingo duela lurzoru publikoen erreserba handitzeko, eta egia esan da Eudeleko lehendakari orde gisa notiziak esosten harrapatu zidan, ez nuelako noski horren berririk. Eta uste dugu etxe bizitzaren gaiak baduela pixu nahikoa marketing hutsetara mugatzeko. Gu sinisten dugu benetako lankidetzan eta benetazko eta egiazkoak diren politikak egin behar dira. Zentzu honetan, datorren astelehenean izango dugu Eudeleko zuzendaritzan, dagokion kexua azalduko dugu. Eudelek inguruko iragarki bat egin delako, Eudelen horren inguruko informaziorik eman gabe. Etxe bizitza benetako erronka bada, borondate politikoa behar dugu, eta ez da nahikoa ez, marketingeko ekintza soilekin. Alde hortatik, bai Bilduk eta bai Bildu gobernatzen dugun alkateetan, lanean jarraituko dugu etxe bizitzako eskubide hau egiazkoa izateko, eta zentzu honetan ez, bihar bertan Azpeitian ere horren inguruko neurri batzuk iragarriko ditugu.